Gogoan dut neskatxa hile hori bat, 14 bat edo 15 urte zituena, Arsuaga zuen abizena eta Tolosarra zen, eta ikaragarri ondo jokatze zuen pelotan. Kontua da, derrigortuta, mutilen kontra aritzen zela. Ez zeukan beste aukerarik. Zer ezote zaio pasatuko burutik, neska hile horiari 15 bat urte geroago, telebistan ikusten dituenean Elena eta Arai bezalakoak nesken artean borrokan liga batean. Eusko Tren Winter Seriesaren 3. edizioa amaittu da eta aurtengo txapeldunekin gaude txula zaioko hontan. Elena Barrenetxea eta Arai Lejardi, zorixonak biloi. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Benetan bi txapeldun haundi. Gurekin da baita ere Aitor Albizu, Aixangizarra. Aiangizarra bai. Aiangizarra. Podcast txitxaken partu hartu izan dudu, baita orain txulan ere bai, aditu zorrotza eta Aitor pelotaren soinua, pelotaren hotsa entzunten duenean handa Aitor Albizu. Eta aurreko astelenian ere, Durangoko Ezkurgi pilotak lekuan testigu bezala egontzan antxe ikusten. Aitor, gero sartuko gea gai diferentetan, daneskekin noski ere bai, konstiente ote gera kirol honen osasunarekin zer ikusia dan nesken presentzia? Hombre, leheneko eta behin, Gabon neskak, Arai eta Elena, placer bat zuek ez egotea hemen, txapelduna hundi bi, eta, ia zelan doan haue elkarrezetatxo hau. Nik uste dut, izugarrizko isla baikorra dela, ez? Adierazle nabarbenena, ez? Nik uste dut, Jaialaiko unibertso honetan, ordezkaritza orokorra izatea, ordezkaritza unibertsala pertsonak egotea bertan pilotariak denak emakume zein gizonezko, ikusten eta bidezle honetarikoa da, dala, osasuntzu bintzet badagoela horren inguruan, ez da. Ez bakarri ja joko mailan, baizik eta berak duekon oihartzune eta gizarteratzeko almen hori erakuslei izugarri bat da, eta onartezina izango litzateke munduan euskal irudia eman nahi badugu, eman nahi izango badenu euskal irudi egoki apropos gaurkoa, emakumeak ez izatea. Horretan, suertea dugu, izugarrizko suertea dugu, honelako ordezkari finak, honelako ordezkari bikainak izatearekin. Ni horrekin, era bat posik, eta ni arro sentitzen nahi horrekin. Gero, sakonduko dugu pitin bat behar bada gai honi buruz, eren oso interesgarria da, eta nik konbentzituta nago, ez gaudela ze garrantzia hain denbora gutxin, ez? Nolako oihartzuna ukitzen. Izugarrezko bilakaera, izugarrezko. Arai Lejardi, harrituta nago, aurten 3 txapel, berritx Gasteizen eta orain Durangon, ematen du erkiegaren parekua zehala nesken artean. Horren beste momentuz, entzete ligian azeri hona eukiot. Ligi belengo irupagiru segiden bia, gero, ikusiko daia zepastan dan, dana ez da bez, zelan ez da ezun. Elena, 3 ediziotan partu hartu dezu Winter Series, Eskutzen Winter Seriesean, lehenengoan zuzendu nazazu, espadet ondo esaten, lehenengoan etzinen sailkatu finalerako, bigarrenean finalera iritsi zinen, hain justu Arai Lejardirekin, eta aurten txapela, eta gainera, osta, justu, zeren leno grabatzen hasi aurretik esan didazu, lesionatu egin zinela zapatuan nun Gasteizen? Ez, Berritxun, eta ez gaina edozein lesio baizik eta larri xamarra, ez? Enaen hori austula eta enaen, egiz esan ez nabela kuadrizeps muskulun, ondoko muskulu baten inabela,
Eta hori horrek, bueno, suerte txar barru horretan, suerte eukinaben, ze kuadritzepsa izen basan ezin jokatu. Eta, bueno, hori, aztelen jokatzeko partidua zen, eta, bueno, arrizau ginen, ni jokatu naben, algo esan zuze geixa pasau, igual geixa apurtu edo ze pasau, eta azkein ondo urten zen, ni ondo na, bueno, ondo, minute, baina momentuz ez du sentitzen ez geixa, eta orduan posik. Burutikan pasa zitzaizun, ezin de jokatu, suspenditu inberko dut, edo garbi eukizenun nola ala kantxara aterako naiz. Bueno, momentu egon ziren asteburu luzi izen zanitzako, zapatu gozin egin naben, eta ataldin gurutzeta jo nintzen, belauneko min bateaz belaunena zin jatlako mine, bihurtute deskartetako ligamentuk edo zen nauken gurutzeta jo ninen, eta, bueno, behitxu ez diren belaundana, eta ez nauken belauneko ez, eta hor junuten gurutzeta belauneko minaz bai pentsauna bela soseber, larri xarutingo nabela, eta hor bai pentsauna bela zingo nabela finala jokatu, baina, bueno, gero egize da, ezazten belauneko ez naukela aldi haute da sentidu nintzen, eta domenkan ja fisiona jun nintzen bilkana, korka bilauna, markinera, eta hori, ezazten berak ezin guztela konfirmau izango ditzen kapasa jokatzeko, baina, bueno, ni bastante esperantziaz nauen, behintzat probetako eta jungo ginen ikusten partidu ziar. Arai, teknikoki zein psikologikoki bilakaera izugarria egin dezue, urte hauetan, hori lortzeko zer lana dago atzetikan, zer bierrain dezue? Bai, bueno, guen dela bitxo ziga, baina markinen gu keukigu erreferentik, da ni pentsat lana ja hortik hasten dela. Ja eurek ikusi da gu anima guinen, ni bentzet. Eta besti bentsa hor azkenin ikustezu beste neskaga, da orduan zura puntu da za, da besti orai, da holan azkenen kuadria batu ginen. Eta, bueno, oin dela bitxo ziga, baina igerri da urte egitzitzen zelako mejor ise egon da, nik ez dira holan jente gehiago apuntetan eta gitxike, jungo azela jente gehiago batzen eta hobetzen da bai. Aitor, niri iruitze zait ikusten ditut jokatzen da urtez urte mejoratzen eta gainetikan tartea badagola mejoratzeko, hobetzeko, bintzat armailletatikan edo telebistatikan, esate baterako, Elena Iaz edo Elena Donostin ikusi nunian da esaten nun badaka tartea betetzeko, ez aldezu horrelako sensaziorik edo... Bai, era bat ados. Bueno, nik uste dute izugarriz izen dela pilakarie, hobekuntza izugarriz izen da, eta izen da neko bortitzez denbora gitzi zen, ikusi dugu hor, hobekuntza nabarbena, ez? Eta nik argi dau, ez? Partidu gehiago izatie, jarraitatu zen bat izatie, eta horretan, gero itzengo dugu Euskal Liga den inguru, GLA Ligaren, makumezkoen GLA Ligaren inguru, baina jarraikako dinamika horrek izugarri lagunduko duelakoan nahu, pelotariak partiduak behar ditu, hori argita garbi, baina bai gureko neuke jakin, ia horrez gain beste aldagaiden bat dagoen. Ze oso nabarbena izan da hobekuntza. Orduan, partiduak izatea, funtzio gehiago programatuta izatea, argi dago horrek onura ekarri duela, baina horrez gain, Arai edo Elena, balda beste aldagairen bat, hobekuntza hori nolabait eragin duenik edo bultzada hori eman duenik edo. Ni pentsat, edadi dela, zegu bastante agaztia orduan, ointxo da, ni pentsat aldaketan gehixen igertzen dena. Ze, oindala, 3 urte nik adibidez 15 nauken, eta ez da bardine bez, ez bakarri joko aldetik, mentalki beba, ez da bardine partidu bat 15 urteaz jokatu edo 18az. Urtebeteko handia da, hau da, finalean, Oaiak 16 urte ditu, zuk Elena 17 eta Arai 18 okerrespanago. Bada koska txiki hori handia da kantxan? Ez dakit, igual hori ja pertsonian erabera da.
azkenin bai, final geisha jokatu bazu, gazteagoa izan arren be, igual, edo zuk bere esku daukezu, kizule finalan jokatzen, edo batzuk nervioso ipintzen di, edo, ni adibidez finaletan nervioso ipintzena abestatuko albitxea, ez dakit, ja hori agontzasko. Nerviosa jartzezea finaletan? Ez jatzu bat begerten, arai, Bueno, batzutan, olatutan. Kanpotik bentsat, kanpotik. Elena, Aitorren galderaren erantzuna, Nik guzti zadoz nara igaz, nik uste azkein urte beteko lortzegun heldutasun edo lasaitasun kristona dela, ni behintzete ez nazartu pasan urte modu sartu nintzen, eta ondela 2 urte sartu nintzen modun kantxara, askoz bela zaiz haue, kontrolpien gehizan auken zentzazioie, eta nik uste bari ez dela adinaz neurtu bidan gauze bat, baizik eta zuk zema parti jokatu olako, olako funtzioetan, edo zue baizelan zazen, azkein badau jenti, hori ez, tranquila dela, eta beste batu nervioso dizela. zure kasuan, Elena, maisu bezala aritzerkiaga ari da, edo zeinekin ensaiatzen dezu normalean? Bai, aritzerkia dabile Durango gazte eta umedanekin. Eta berak nolabait baldintzatu du zure hobekuntza? Bai, bueno, nik uste dute konfiantza asko motoztela, bai, egon zen pasan urtetik ona gondi bete batzuk ni bakarrik bera zentzai dutela, eta hori etxenaren 45 minutu bere bakarrik, teknikamente asko ez bere hobeto, ez, azken bera zutan enfoketen da, zure postura zuzentzen eta nik uste dut horrek bai lagundu ez dela. Zeren finala ikusten atentzioa deitu zian, nola zure taktika edo izan zen nolabait gehiegi arriskatu gabe hasiera batean, eta gero partidua aurrera joan ala, hasi zinen errematetan, ez? Hau da, eskola zaharreko pelotariek bezala, lehen da bizi, tantoa landu, eta gero bukatu, erabat erotu gabe, eta errematatzen zoro bezala hasi aurretikan. Arai, kontu bate, hor nik ikusten dut, markinean, ostiraletan, barikutan edo, uste dala, jokatzen dituzuela partidua bai neskak eta bai mutilak, horrek eraginare badu, zeren azken finean hor partida mordo bat jokatzen dira Santi Olabek antolatuta, ez da horrela? Bai, azkenin horra aukeri daukezu, igual mutil batzukin jokatzeko edo jente diferentiaz, eta horrek, ni pentsu dut, azkenin joko diferenti auken pertsona baten kontra jokatzen bazu, super diferente jokatu dizu, eta gauza barrexek dizuz, edo mutilen kontra igual eurekin bergeixa dauki orduan, igual kentza bota bizu, holan, kez itxezu, gero olako gauzak erabiltzen. Euskotren series txapelketa dala aurkezpena, eta kuriosidadia daukat, jakin mina, zuek nola enteratu zineten parte hartzekoak zinetela, enpresak deitzei zue, nola jakiten da? Guri justo eukiketun batzar batzuk, baina gero guri eurek kasuetan inaki goikok, oin bera dala gu pelota izek egiten daben pertsona atura dune, berak detxo eskun, eta holan, edo ginen zein jokatuko gan. Eta jakin zenutenian Helenak Arairekin berriz jokatuko zenutela, sensazioa zein izan zen pozik, ondo ematen zarete? Bai, azkenin Helenaz Durango azkenin badakizu babes gehiago edukiko zile publikoan aldetik, baina, ni pozik ezinaz jokatzeko, bai. Helena, zure aukera emanezkeo Arairena izango zen, edo? Bai, ni edo zinaz, ni uste danak ondo konpontzen garela, baina Arai nitzako bintzat gaur egun zagera holan seguriena eta igual indar geixena edo daukena da, eta hori oso ondo. Nik uste nik bintzat
lasaitasun gehiago jokatzen zu, ze bakizu pasetunen pelota berak sartzen gabela. Aitor, atentzioa ditu zidan ikusi nunian, nola, sare sozialetan, zeintzuk parte hartuko zuten, da esan nuen hemen baten bat falta da. Eta hain justu aurreko bi edizioetan txapelduna, hau da Erika Mugartegi. Hori pixka bat esan nuen, hau ez dakit, seinale hona dan, edo aukera asko dagoelako, edo zaletu bezala nola hartu zenuten hau? Bai, komentatu izan dugu, bai, arraro samarrein jakun, ez? Bueno, uste dut, Erikaren doaizek ez direla aurkezpen ondiek ez dutela behar, oso pelotare injartzu fine, eta horren izugarri markatzen duen hoietarikoa. Eta egiz izan, bai, arraro egin jakun. Bueno, egiz bai, beste bi txapelketetan egon izan dela, baina, ez dakit, suposatzen dut, bueno, beste aurpegi batzuk, eta beste bikote batzuk osatzea izango dela helburu. Dena dela bai da, arraroa, iazko txapelduna, eta uste bi urtean bera izan dela, egonez izatea. Bada arraroa, baina, bueno, horrek badakar beste aurpegi batzuk be ikusial izatea, ondo etorri izan alda, baina, bueno, ez dakit, suposatzen dut, horti joango dela erabakian. Izan liteke Aitor nolabait normaltasun baten hildotik handi joala, hau da, beste edozein kiroletan, futbolean, edo bat edo saskibaloian, edo eskubaloian, entrenatzaileak erabakitzen du bat ipintzea, edo kentzea, eta hori onartu beharra dago, pelotan ematen du beti jerarkiaz gutxu gehala, ez? Kategoria, autoestia, eta askotan ahaztu iten zaigu, ez dut justifikatu nahi, nik hau inundik ere erabaki hau, baina esaten dut, bueno, agian, zestapuntan ere, arduradunak erabakitzen badu beste bat jartzea, Bai, a ber, nik suposatzen dut, ez daukate nik horren inguruan jakine informazio modurik, baina nik uste dut, igual naturaltasun bategaz hartu behar dugula, ez? Eta hor, dira, bueno, kombinazio berrizek, ez da horpegi batzuk, eta barrekoak aukerak danak behar duguz, ez? Orain, momentu honetan, amabi bat neska, bat neska, zabizio horre lehiakortasun maila bateri erantzuten, eta bueno, ondo etorrizek aldaketak eta barrekoak. Nik horrela gureko neuke hartu, erabaki, bueno, tekniko eta rotazio baten baitan. Oino, badire, ligan badire beste zazpi, ez? Beste proba eta gero azkeneko Final Four bat. Orduan, bueno, badago tartea denontzat, ez? Denok behar dituz aukerak eta horrela pentsa gure neuke. Bueno, Elena eta Arai, txapelketaren balorazio bat egiten hasita nolakoa litzateke, Elena? Bueno, nik uste dute, jente modu bat urbildu gara frontoire, alde hortatik oso ondo. Finalen izan bete izala frontoire osorik, eta nik uste hori gentian erantzune oso nahi zela. Eta gure aldetik nik uste partido poliziek urten dizela, gure semifinala bentzet, ikusitxe eta jokatzen bebai oso ondo pasaunean, eta finala, egize da, igual pixate lehiakortasun hori markadore mintzet falta izan zela, baina azkein final bada, finala jokaten bida, eta baina nik uste partido politxik urte izela bai. Arai Lejardi, finalaren aurrian favorito ikusten zinean, gauzak txukun txamar eginez gero txapela irabaziko zenutela? Bueno, ez da egit. Bai da, bilurre geixaz junetela semifinala, bai. Bueno, azken bai da, finala ja behin elduteko, baintzen zen, bueno, ja finalena da, baintzen finala jokatzeko aukeri dauket. Ez da egit, bai. Helburua, Elena, zeintzan, irabazi edo partida alik eta politena atera dadila, jendea pixkate pozik eukitzeko eta zaletasuna bultzatzeko? Nik uste hor dagoela, nesken
zesta mundu hori daukegule, ez, bai eixe da, bakoitzak helburu bat daukela, txapelketa bakoitzen markatzen dabela, nire kasun txapela irabazti izan, supongo danen helburu izango zela bai, baina talde modun edo neskan talde modun, nik ustote bai helburu daukegule danok, jenti, engantzeti edo esango gendunez, partido politxek urtetie, eta jentik disfrutetie ikusten. Hori poza ematen duen zutia Aitor zeren azkainean. Bai, ni egon nintzen frontoien, da, argi dau, kriston giro egon zan, frontoie lepo beteta, denetarik oso anistasun handize egoan ikusleen artean, eta, hori jakin badakigu, ambiente honan gozala, giro honan gozala, horren lekuko izan genduen Euskal Telebista be bai. Baina nik beste gauza bat, beste sentsazio bat sentidu naben joan dira estelenien. Eta gureko neuke zuek espartekatu eta ia ze deritzo zuen horren inguruan. Nik sentidu naben oso sartute egoan geunden danok sale guztiok partiduen, naiz eta, apurtxu bet desitxuratuta edo geratu zan, baina sartuta egon den, eta nik sentidu dena bentzen nire inguru hurbilean eta abarrekoetan sentidu dena ben rekonozimiento bat. Rekonozimiento explizito bat, agerikoa. Hau da, momentu baten ez geunden emakume pilotariak ikusten baizik eta pilotariak. Eta nik uste hor badagoela jauzi bat egiten aritzaretena zuen jokoarekin eta presentzia horrekin, erakusleio dela medio, nik uste hori gertatzen ari dela. Eta uste notizi berri hona da. Oso berri hona da. Eta nik urako neuke jakin, ia horrela sentitzen duzuen, edo iritzi berrina duzuen, hori transmititzen dan nolabait hori kantxan zaudetenean, edo kalean zaudetenean, edo ezakit, jendartean zabiltzen nien, hori sentitzen da, Arai eta Elena? Bai, ni pentsu dut, oin dela urte batzuk, azkenein, gure umila bat ginen orduan, normala ikustu da alde batetik, ez hartzi olako zerixo edo, ez dakizan izan. Oin, ni pentsu dut, Elena adibidez peloti sartu eta ja publikuk txalo itxezkun peloti sartearen bakarrik. Eta oin, ez da nahiko peloti sartute, oin, pelotari da nahi modun, gauzak ondo itxezun jentik txalo itxen dago, eta bestela, normala da guk pelotak sartzi. Bai, nik uste dut ustezko anekdota batetik edo izan zitekena erabatekoa beste dimentsio bat hartzen ari da. Eta horrek beste leku baten, beste posizio baten kokatzen zaitue. Bai, nik uste dut Araik modu esan da, ez, ondala, ni bintzat, ondala urte batzuk, hain da bizena lortzen frontoi beteti eta jenti guri ikusten imaginetan bez, eta hori, akordan asisteraz eta zinenin, neskak bakarrik ibiltzen ginen, eta gurasoko hori zan da, ez postu da dana pelota bat sartzen gendunin, eta oin, hori, jenti ikusti pelotari, zesta gu ikusten zesta pentetan eta ez emakume garelako, hori, berak zen dana berri oso nadala. Bai, erabat adoz, testimoniala izatetikan pasatzen ari daia espektakulo batera, salto kualitatibo bat ematen ari dala nesken liga edo txapelketa hauetan leno, hori ze poliki jokatzeu, pixka bat paternalista. Bai, hori da zan nahi nabena. Neska gazte hau ze politxo jokatzeuen, baina guain ez politxo jokatu bakarri, baizik eta errematea daude, itxura jakiten, badakite jokatzen, eta gero nahi, atentzioa deitzen didana, eta ez bakarrik igual zestapuntan baizik eta emakumeak implikatzen diren kiroletan. Ez dakit euskera ze hitzadan, ze efusioa diran, sentitu iteue, transmititu iteue, gol bat sartzen dutenean, danak alkartzeia, besarkatu iteia, eta neskek ere lenguan finala, elaiaren amorrazioa errematea utxitezunean, edo nola
elkar animatzen zirenean oso polita da, eta azkenian horrek transmititu iten du, armailetara, eta hori gauza bat esan behar dut, Aitor. Nik telebistatikan jarraitzen dut, eta giro hori ez da sumatzen ni por el forro esaten dan bezala. Ja. Zeren, azken finean, bertara jun, ez da bertan egotia bakarri, baizik eta esperientzi bat bihurtzen da, ez? Etxetik atera, bidaia egin, frontoire iritsi, ez? Atarian, jendeak giroa somatu, ezagunak agurtu, eta gero behin ja, partida ikusten aizean ian, da, bueno, tanto politak, zuek, Elena eta Arai, denetatikan ezagutu duzue, inorrekin, armailetan inorrez dagoelare jokatu izan duzue askotan, eta derrepente giro zeari, maitekor horrekin olioipurdia jartze zaizue? Bueno, a ber, egiz esan, ondino, bai, juten zaberritxuko parti batea azte barrun eta genti, osea, hasta lepose eta frontoie, nire esan, frontoie bete ditzen da olako txapelketetan ez, baina bai, nitzako gintzete ikusgarri da zelan frontoi betetzen izen, bai gazteizen bai segun egon nintzela ara ikusten finalata, gazteizu bai bete izan, berritxun jokatuen un txapelketita bai bete izan, osea, engabiz, frontoi bete eta neuri behintzate ontsa ja nik ustot hori edutasun horreaz eta kontrolpien saiatzen da dela eukitzen ez, beste jente zuri begire egotie, baina hori edutasunaz lortzuzun gauza bat dela nik uste dut, eta lasetasun horreaz, lehenengo egun terran itzago ustot danontzako izazala ikustea beste jente zuri begire da biela partidua eta utzen eta onio zure begire bai, nik uste hori izazala nire intzete pasa bezten, baina nik uste hori izan genuen ezagulen ez, lasetasun horreaz edo lortzuzu genti, bai, zu dabiz ikusten, baina disfrutatzen dabiz zu ikusteaz. Arai, markina duen garrantzia zestapuntaren munduan jakina da, ez? Nola bizitzen duen jendeak zuk ze giro somatu dezu? Nire markinan ikusi zerot, holan partido importantean edo frontoi beteta, baina nik nire ez da pentsau. Ni hongo netzen jokatzen olako frontoaren da helenak, izan da, lehengo winterrin, hoxe, danok harritxute bat ginen. Zekita, ondi nio, probat azibilera modon, hainbeste jente etorriko da, ez da etorriko, edo bete. Aitor, Durangoko amaitxu da, eta bain lekeitio dator, hor izango zea, ez? Bai, lekeitxoan, jode, herri politxe eta giro politxe, seguro. Lekeitxo da, alba dute, Zumaia me bai, bueno, lekeitxoan seguro, bai. Elena eta Arai, jakin zenutenean liga sortzeaz zijoala, lehen da biziko burutazioak zeintzuk izan ziren? Bueno, ezaben liga bat nahi bela sortu duaz, nitzako bintzate posgarri izan ze ezadozu guri aukera bat emoten dabiz, ez? Azkein jarraitasun hori eukitzeko aukera bat emoten dabiz, igual mutien bideruntz antzera edo gabiz eitzen, zelen hori pasaren urte bitzetan zan txapelketa jokatuta bizto txapelketarrek ez dauke bai jokatzu iraztozu, baina ez dauke gero reperkusioen gero zeitxosun edo zebez, eta hori posgarri izan zan, zelan apostau edo ebeldia batea etxigua, oza, gu etxik. Bai, azkenen, eroa partido hori jokatu, ona da, ze jente gaitxo ikusten dago, jente gaitxo dago bai parte hartzeko aukeri, eta ez bakarrik, igual, azkenin txapelkera deitxon bazu, sortzi pertsona jokatzen da, baina txapelkera ilusia da, eta partido hori da, jente gaitxo dago aukeri bai jokatzeko. Hor, kuadro bat zaudete, Aitorrek aipatu ditu, 12 bat neska pelotari zaudetela, liga jokatzeko kuadro batekin kontatzen dute, edo libre zaudete beste edonun jokatzeko baldintzak daude? Ez, gaur egun hori libreaz beste enpresakin edo beste beste klubetan edo enpresakin edo jokatzeko, liga jokatuaren hori jaialaideaz edo zabalak montzen daben guk txapelketaz jokatu aginke.
Bai, gaur egunin, bai. Dirusaririk badituzue, jokatzeatikan? Bai, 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 gobratzen duzu, bale. Ederki, Aitor, atentzio deitzen dit, adibidez, ligaren egoitzak begiratu bat emanez, hori berritxu jokatu dute, Gasteizen, Durangon, gero Lekeitxo, Zumaia, Bilbon, Mutriku, Donibane Loitzun, Biarritz, eta gero Final Four, ez dakit nun jokatuko dan, baino ez dira gertzen ez Gernika eta ez Markina. Ez dira bertzen ez Gernika, ez Markina. Uztailean da uste dut gainera Final Fourra, eta hor uztailean Gerniken eslama jokatzen da, eta ez dauz. Nik ez dakit, igual behar bada, Gernikeko jaialai dekozen dimentzioak izan ziteken edo arrazoietariko bat, edo beste alderdi bat egon daiteken. Ez dakit, horren inguran bai da deigarri zen. Dena dela, bai gure neuke liga horren inguruan, nik uste horre rekonozitu behar dugula, eramanek enpresak egindako apustua, nik uste hori bai gainean jarri behar dela, autu potente bat da, balioan jartzen duena zuen egitekoa, eta emakumearen presentzik pilotan, unibertso natural batean, eta horrek eskaintzen dio, hor komentatu duzue, zueri jarraitutasuna edo eskaintzen dutzuela partiduek, ez? Eta helburu batzuk izatea. Claro, bestetik lehiakortasuna eskatzen dutzue, eta lehiakortasun hortatik abiatuta, ikusleengan ikusmina sortzen du. Ez? Askotan falta mota izan dugun herramienta, tresna, jaba daukagu, ez? Nun, jarraitutasuna, ikusmina eta lehiakortasuna batzen diren, hiru alderdi. Claro, horrek zuentzat, suposatzen dut, onura asko, jakin badakigu dakartzala, baina beharrak ere ekarriko ditu. Hau da, zer suposatzen du zuentzat, baina zer eskatzen dutzue. Ze, claro, ja, foko bat dago hor. 10 saioz, 9 gehi bat. Eta nik uste dut, araik zu ja poltsikoa niko beteta aukazula, ze, 3tik 3 dara matzazu, 3.000 puntuia, 13 zetetek uste dut 12 irabazi dituzula, partidu guztiak, ja, azkeneko laukote horren artean egoteko ja poltsikoa niko beteta aukazu. Zer suposatzen du alde batetik zuentzat, horrek, baina zer eskatuko deutzue presentzia horrek? Exigentzia bat dago. exigentzia zer jokatzeko eran edo? Claro, zueri partiduek eta eskaparate bat eskaintzen dutzue, eta eskaintzen dutzue, segida bat, jarraikako segida bat. Baina, suposatzen dut, hor presiño bat ere egongo dela jatartean. Eta egongo direla, beste aldagai batzuk, erantzun beharrekoak. Beste, eremu fisikoan, ensaiatzeko orduetan, psikologikoki, nutrezio aldetik, hau da, hemen jauzi bat ikusten dut, jauzia orokorra da. Ez bakarrik antolaketa aldetik, eta ez bakarrik ikusleen aldetik, zuekiko ere jauzi bat da, ez da, dinonik. Bai, presiñoi bada azkein ezatuzu txapelketak irabazi bitxuaz Final Four horretan sartzeko, eta nik ustetan nahi gule sartu Final Four horretan dela guri rekonozimendu bat edo emoteko liga osuna indogun lan horre gaitxik ez, gero ensai hau ondino bizatzen da presiñoi psikologikamente bai erun edo, azkein igual ikustezu txapelketa hasian edo txartua sabizela bestik baino, eta igual, ez duzure ezazela nahizun lekun egon ligan, eta gero igual urratzen da nire temporari igual punto batzu bizuz, Final Four horretan jokatzeko eta txapelketa bat daukezu, eta orduan hori presiño hori bai kudeatzen edo enbiko gule lana, baina, nik ez dute saietan eta berdin jarraitzuko gule ezazkin alik eta hobeto ensai hau, alik eta hobeto jokatu partiduanak, eta nik zuen ensai hau
bai, baina partiduk, ni bintze betxatote partiduk jokatzen geixek ez tezule zaio baten, baino, orduan, bueno, azte bitxardin eta azte burutan eramaneaz edo enpresaiz olako funtzio garrantzitsuk ez izen partidu bai jokatu bidi, bueno, gradak ez da zein hain beteta edo, eta olako partidu bai garrantzitsuk izango di, gero konfiantzaz eta jokatzeko momentun, konfiantzaz egoteko. Arai, hilabete batian esate baterako zenbat partida jokatzen dituzu federazioarekin, eramanerekin, edo batedaki nun, ez? Edo Santi Olabeke antolatzen dituen funtzio horietan gutxi gora bera zenbat? Ez dakit, hori zertxo da, igual, aste batzutan aljatzu dana bata junta, igual, ez dakit, herrin bateko txapelketi dala, federazioko uste kluben arteko beste txapelketa bat, kanpoko enpresa batek prestauteko bat, igual aste baten jokatzen zuz lau, baina gero igual urrengo astein bat jokatzen zu, edo bat bez, egin ez dakit. Nik esango noan, gitxu gara bera astein bi edola. Maili Cityko gerenteak elkarrizketatu nuenian esan zidan gogoan daukala neskak ere sartzea, ez, lehiatzen hori, eta esan zuen posturan nik usten dut ez dela denbora asko pasako. Zuek prest zeundeteke ara juteko eta txapelketen bat edo jokatzeko, esperientzia hori bizitzeko? Bai, alik eta esperientzia izan, nik ustote hobeto, eta beste herrialde bat juti jokatza zestan, eta Ameriketa ez, beti zen dala, Ameriketako, bueno, mutzi izan da, Ameriketako, beti ekigule referente de modune zuei entzunde, Ameriketa goti gaztetan, han bizitz eta hori, bueno, izan izango ez, baina, izan izan amets bat edo, beste herrialde bat juti zesta gaitzik jokatza, baina, bueno, guk ez dakigunez, hori nik beti zatote guk ez dakigu referenteik Ameriketan ikusteko gure modun, zuen modun jundizenak, bueno, etorten momentu oso ondo, baina nik ustote guk bez gazela ez dugule hori helburutzat ipintzen edo, ez dugu ikusi inoz bez, ez dugu pentsetan hori posible izango danik. Aitor, pionerak izango dira, Laster, Bueno. gauzak nola aldatu diran, leno, mutilen kontua zan bakarrikan, ez? American Dream hori, eta orain Hori da. ematen du, bueno, zergatik ez? Edo zein momentutan torneo bat jokatzea juten direla neskak, eta bere biziko oihartzuna, edo, bueno, beste jauzi bat. Pilotari jade. Hori da, hori da. Pilotari jade, beraz, pilotariak, dekien, bide guztiak, zabalik eta jorratzeko asmoz. Izan ziren, pionerak izan ziren raketistak, ez? Orain dela urte pilo bat. Nik uste dut orain pionerak baino hauek erreferentzi direla ja eurek. Eta nik ez dakit zen horretan, segurazki jakingo duzu eta konstiente jarete, baina lekuko importantea daramatzue. Eta artean ez, referentzia bilakatzen ari zaria, zenbait neska eta nik uste dut pertsona ororentzat, ez? Lehen aipatu dut ze importantea den pertsona buduen, libre, total, askatasun oso batez irudikatze hori ematen ari garena, eta horregaz lotuta nik bai gura nauke ezan, ez? Zu, arai, markinen eukiduzu taldetxo bat. Erika, zure aiztie bai, Lur, Izaro Arbe, izentzari hor taldetxo baten, da igual barba da, bueno, inguruen bestute. Zu Elena uste dut, azizinenien bakarrik mutil guzti jenartien. Horre gauzeia aldatu diez, eta nik gaur egonaz Diego Eskoetxegaz momentu baten berbetan Gerrikako jaialai eskolako irakaslie eun bat neska mutildeki ez ja eskolan, eun bat, eta 10 ja neskak dira, da ja dira euren lehenengo txapelketak eta abarrekoak eitzen hemen, 3 urtietan gauzak pilo bat aldatu die.
hori Durangon ja bakarra zinen, bai, ja bakarra ez zara, ez da, Elena, eta zenbat zagozie arai markinen, eta baten balia ikusten duzue, igual jauzize saltleitiko moduen dauela oiak egin duen moduan, motrikutik, por cierto, bai arrebez, zelako arrebez politia duen, bai swing que tiene. Zeran ikusten duzu hori, ja, presentzia, gero eta nabarbenagoa, zema zauzioin, Elena, zema zauzioin, arai. Bai, markinen ez dakite guzti bezema dago esan, baina neskak, Erika dani bai bada, izate arte segitzen dago, baina zailetan. Eta gero atzetik, bueno, ja iso gura albun, lur eta lize daz. Ontxe nik pentsa dut aurten ja guaz jokatuko da bela. Eta gero atzetik badaz, beste laia bada, eta beste 10 igualez, baina igual txiki sekera kontaute 10 egongo di. Zenbat adibidez, Iñaki Osagoikoetxeak, kirol zuzendariak, zenbat neskekin kontatzen du ligan edizio bat goitzean parte hartzeko, ez? Zaku hori, kuadro hori zenbatekua da gutxi gora bera, lehiakorrak zaretenak. Hori ez dakit, guk ez dakit, hori berak pintxon dau lekuan arabera eta zabada batzuk, baina gero hortik kanpora beste pertsona batzuk sartzen di. Osa ez dakigu zeintzuk jokatuko da behin. Zuek elkar ezagutzen zarete, ez? Txapelketetan, amaterretan, han eta hemen, orduan gutxi gora bera, dozena bat edo 15 edo 20, zenbat kopurua, zenbatekoa da, Elena? Nik ez dut, oin ez dizenak ikusten batzuk gaizela hori duten ez, markinen berritxun alaik izan da modu lurtalize batzuk di, eta igual eramanek eta telebizan eta hondi ez dizenak agertu, baina gure maia daukiena, eta hori inagik izaban gure izazko mintzete batzuk bagazela horre erdi fijak edo ez, baina gero segun lekutan edo ze herriz eta jokatzegun horrek agatuen gizela, adibidez maia berritxuarra berritxu jokatu gana, adibidez berritxun izen da, maia jokatuan, fijak eta horrek kontaute ze 15 edo 12 partide gongoa. Eta oroar beste lurraldeetan kontutan hartuta, hau da iparraldean, Barcelonan, Naparroan, Mexikon, da mordoska zaudete, ez? Azkenian ematen du zue bakarri zaretela, baina hortikan zehar ere badabiltza, ez? Hain justu, guain dala gutxi ikusi dut, Naparroan Gran Eslama antolatu dutela, bai mutilekin, bai neskekin. Orduan, pentsatzen dut beste multzo batetik aterako direla neskak eta noski mutileak. Aitor, zerbait esatea zi? Bai, ez kedatu bat daukat, pozgarria iruditu izatena, orain dela, ez dakit, pare bat azteguru edo, bi azteguru edo, jardunaldi bat izan da berritxun, batuketa bat, neske pelota ditzen batuketa bat, eta larogitik gora egon dira, larogitik gora, osea, hemen ja dimentsio esanguratsua dago, eta kalitate izateko kantitatea behar dugu. Kantitatean urratsak egiten ari gara, beraz, hortik kalitatea etorriko da, bai ala bai. Orduan, bueno, posgarrize da hori. Larogei neska pilotari 2025an, ia zema diren 2028an, zorain dela laupa urte, eskubiteko atzamarrekin kontatu zirenak ziren. Benetan pozgarria da bilakaera, bai, behonde izuela neskak. Aitor, mutilak ere jokatzen dute, eta afizionatuak ez dakit, baina hor Gernikan antolatu duzu zerbait, ez? Benetriz, Unda Kutxuna, Zelaia, Viktor... Bueno, nik hemen da eskertu behar dugu, saliek eskertu behar dugu, Gernikako jaialai eskolak egiten duen lana. Igez eukigen duen izugarrizko txapelketa bat. Eguenero, txapelketa bat dau, untxe, hasi bihar bizarraziko da, eta ekainaren 26 bukatuko dena. 8 bikote, 2 multzotan antolatute, eta, izenak, ja entzute handikoak dire.
pentsatu zelako kategorizeko txapelketa honek, iazko txapeldunak, ojo aldato, kazetari batek esaten zuen moduan, Urreizti eta Mantzi izan ziren. Orduan, ezakinik zer dan ja aficionatu, amateur, elite, profesional, benetan ezaki zer ezan. Ze txapelketa honetan, egongo direnak, Danian jokatu izan duten praktikamente guztiak izango dira. Gehi, Danian egon ziren, Argoitia eta Javier Urrutia, Toledoko gure pilotaria. Orduen, 16 pilotari, bihar bertan jaziko da Benetori Zuranga Txanika Unda, izango da partidua, biharkoa, eta barikoan ere jokatuko da, normalean eguenetan jokatuko da soilik, baina honetan salbuespen bat dago, eta barikoan bemultzoan jokatuko da Zelaia Atain eta Victor Argoitia. Ero beste pareja dira, Aron Urrutxua, García Danel, Urko Leke Oienar, García Oierdi, Javier Oierdi, izugarrizko bikote sorta, eta egiz esan, ezagit favorito argirik ikusten doa. Niri, Aron eta Urrutxua guztetik zat, Zelaia Atain ben ikusten dute pareja bikote polite dala, baina uste dut edonork irabazi alduela hori, ordene, gonbite argizia da, eguenetan Gernikara, ezagungo winterrean egoten dan oropel hori, orbel hori, baina benetako zesti ikusteko aukera izugarrizia daukagu. Edo gaur edo bihar Winter Seriesen jokatuko dutenak, horre agertuko dira. Bai. Gaztea direlako. Elena eta Arai, zuek jarraitzen dituzue mutilen partidak? Bai, azken, nire Martinen jutena inozik mazta edo berritxun bai. Ez bakarrik holan izen handixe aukien txapelketetan. Azkenin beste partidupe, bardin ikestezu bai ikusten. Hor, zein da, adibidez, zure kutxuna, zu atzien jokatzen dezu, erreferente modun mutiletan zein dezu, hola estilua edo? Ez dakit, gatsa hori, ez dakit. Zuk, Elena? Ni behintzete zaiatzen alik eta partidu isen ikusten bari berritxun edo zukutu zaren jokatza eta askotan gero horretik jokatzen da olako mutiek. Eta, nik aurrela izetan fijetena gehienetan, eta eurek egiten da bina gero zaiatu danetan pixka fijetena. Bezalde bat ere bada, eta da, zu baino hobeto txou dabiltzen koska hoiekin jokatzea. Nik uste dut hor dagoela, benetako mailakatze horretan gora egiteko tartea. Hori gehi sarri jokatzeak eta tentzino puntu batekin jokatzeak dakar kalitatea eskutik, dakar kalitatea. Orduan, momentu duren baten, eta ja saiakeratan hasitxe, zergatik ez mistoak ere. Denizean egiten dira bikote mistoak. Nik uste dut interesante izan ziteken alderdi bat dela. Uste dut askatasun osoz joan behar garela pentsatzen zentzu diren alternatibak erak, honi alik eta oi hartzun gehi emoteko, eta alek eta arnaz bide gehiago eskaintzeko. Oraindik arnaz asko behar du zestak nire ustez. Elena eta Arai, Durango jokatu, edo Berritxun, edo Tolosako Beotibarren, erosoago sentitzen zarete kantxa laburragoan? Ni bai bintzet. Igual, ez dakit aurren beste digertena, baina atzen bintzet, neskak mutiekin dokogun alde haundixena zango nebanik, inderra dela. Eta orduan, ni asko erramintxa gehi xaukaz, adibidez, Berritxun jolazteko, Gernikan nik, gatsa. Zuk, Elena, berdin, sensazio berdina? Bai, nitzako Gernika gutzako ez da frontoia proposa bat ebez, azkein atzela izan bai gu aurrela izek errebotera igual du ez, edo gatsa erteko, eta atzela izan nitzako, eurek hila matxuko partidu bat ero Gernika baten, berritxu niri guztien jate, Durango bebai, nik ustote tamaina proposa dukela,
Markine bai gertzen da berritxua, zera desberdintasune pixkatan dizago dela, baina ni berritxu bai, asko guztia jate. Eskarrik asko, Iruroi, Elena Barrenetxea, Araile Jardi, Bejon deizuela, sekulako txapelketa jokatu dezue, espektakulua emanez gainera, oso importantia, leno behin da berriz, Aitorrek aipatu duen bezala, eta segi bide horretatik, zeren guain, esperantzak bai, bueno, zu Arai, fija bat izango zea txapelketa guztietan, zeren hiru txapel, hiru jokatu eta hiru txapel, Iñaki Goikok ez daka inungo aitzekirik zu aparte usteko. Ez, fijo ez da, gaina hori, ez da, txapelketan eta ez dinagon, Bai, baina ez da, fijoik. bueno, Elena, bueno, a ber, Lekeitxon, oraindikan ez da aurkezpena ez da egin, ez da, Aitor, Lekeitxoko kontu, sarrerak salgai jarri. Sarrerak eta salgai dauz bai, ja, bonuak eta horrek jagin jute ja, nik dakidala oraindik bikotik ez. Zuek Elena Laister jakingo dezue, telefono deia edo izango dezue, eta, bueno, kontatzen duten, ala ez, zuekin, eta bestela, bueno, espadalekeitxon, Zumaian, edo Bilbo Aerokampen, edo, bueno, aukera bakazue bintzat, eta hori da garrantzitsuena. Mila esker, eta eskarrik asko, txula episodio hontan parte hartzeagatik, eta entzule zareten guztioi, bazen zanik ez, mila esker ere bai. Agur eta bezarkada bat, denoi. Bai, sorizonak neskak. Eta eskerrik asko, eskerrik asko den hori. Venga, ondo izan. Bai. Agur.